Orduko sasoien etxerik erreten basan kanpaiek joten ziren? Kanpai joten ziren. Hori zeten zan abizue. Beste zer izan noten da. Elizara abizategin, elizara abadi ditxe, kanpa hotza. Kanpa hotza, ez da. Inguruko, elizara guztioko kanpaiek joten dut zi. Hori zetzen, sokorro zera itxi. Claro, bai. Laguntzi nuen... Telefono izan noten. Telefono izan noten da. Hori da. Hortizek eitzizare, zentu. Eta orduko sasoien, etxeren bat erreten zanerako hermandadi egoten zan, errako zauzen? Hermandadea. Eta etxerrien kontuen eta etxe bat erreten zanean, gero zeitzen zan? Etxerrien eskin gatoz zaten. Negu ez topetan, nixu inazen epaia, etxerrien eskin gatoz. Ezan zakun baina, hain etxerre da edo. Aldalekure jute zen, antxine zera. Ba. Boltza bat hartute edo... Boltza batean, nauna da, batzu balbeia, besti batzu getxia, bueno. Eta gero, etxea konpontzeko da arregletako, hausuen artean. Hauzu, kanalien hauzu, beti prest.